Pirinioetako ibilbidea jarraituz, gaurkoan Ultzama bailarara etorri gara. Entzuna dut baso ederrak dituztela, gastronomia paregabea dutela, baina hoberena gure begiekin ikusi eta ezagutzea izango dugu. Beraz, goazen! Leku berri batera iristean, hoberena turismo bulegora hurbiltzea izaten da. Baina hemen bila ibili naiz ez dut topatu, udaletxean izan naiz eta justo itxita dago jaiak direlako, gizarte zentrura hurbilduko naiz orain, ea bertan norbait topatzen dudan eta zerbait esaten didan. Kaixo. Apa, egunon. Egunon. Zer moduz? Ongi. Ongi, Xaloa telebistatik gatoz eta Ultzama bisitatzera etorri gara, iritsi gara eta justu ikusi dut gizarte etxea dela. Bai. Eta informazio pixka bat, hau liburutegia da, baina informazio pixka bat ematea badaukazuen guk ze bisitatu dezakegun hemen edo... Bueno, bai, orain nahiko lasaia dago hemen dena, baina hemen Ultzaman batez ere bentak eta ibilbideak egiteko, bentak jateko oso ongi jaten da hemen. Eta, gero, ez dakit, ibilbideak egiteko, batez ere, ezagunena da orgi, adibidez, eta gero, oro har, herri guztiak oso politak dira, eta, bakarrik, biltzeko pizka bat, eta... Okerren ez banago, gainera, eraikin hau bera ere benta bat izana da, ezta? Bai, lehen zen, orgaintzako benta, eta gero, orain erabiltzen da, gizarte etxean bezala, eta, egiten dugu urtero, ostiralero, orain dudanez, baina ostiralero egiten dugu ostiral kulturalak, eta, denetarik, liburuen aurkezpenak, edo, ez dakit, antzerki, eta gainera, erabakitzen da denon artean, ezta? Zolan egiten dugu bilera bat, eta, horrela funtzionatzen dugu, bai. Ze ongi. Eta zerbait edukiko zenuke informazioa edo nik Ultzamaren inguruan begiratzeko? Informazioa edo zerbait, libururen bat, maparen bat? Bai, hemen dugu, bertako bilduma, eta, saiatzen gara, hemengo egileen liburuak edukitzen, eta adibidez, hemen da Ultzamako hizkera. Hemengo egileak liburu bat egina, ezta? Horrelakoak dira hemengo hizkera, edo adibidez, Lourdes Iraizoz hemengoa da ere bai, eta aproximación a la historia de Ultzama, hemen, Odieta, nuestros pueblos, nuestra historia, Iñigo Ibarlarena, eta, primeran, begiratu bat, usten badizkiazu? Bai, momentu batean hemen jarri eta begiratu bat emango diet. Informazio gehiago izateko. Ikusten duzunez, oso polita da Ultzama, ezta. Bai, zer aurkituko duzu, bai. Primeran, mi esker. Zorregatik. Hartuko ditut. Mi esker, gero arte. Agur. Jo, ze txoko politiak dauden Ultzama aldean, ikusten dut etxeak baita ere handiak ederrak direla. Eta gero, deigarria baita ere Euskalduneko itxura izan duten moduan jarraitzen dutela eguzki lorea etxeko atarian jartzen. Igual, hoberena izango da herrira hurbildu eta herria ezagutzen hastea, ezta? Goazen ba.
Ultzaman beste hainbat gauzen artean golf zelaia ere badute, nik ez dut inoiz probatu kirol hau eta gaur dut aukera politia, beraz banoa. Golpean. Nire lehenengo eguna da, eta nabil norbaiten bila pixkat erakutsiko didazuna. Bai, erakutsiko didazu, bai? Lehenengo distantzia motzitako erantzia olako makillak izena hola pat, lizok distantzia gutxita igual 5 metrota edo. Kasu honetan orduan nolakoa beharko nuke. Eta nola heldu behar dioten edo? Sartuko dugu hemen, geratuko behar, adibidez hemendikan. Makilla heldu behar da lehenengo ezkerreko eskua jarritua behatz handia hola. Bai. Hola diagonala, recto. Eta bestea eskubia, eta bazo beste behatza, potoloa, eskubikoakin berago pixka. Eta bia jarri baituzu recto hola. Hola. Bai. Horrengo hauzi izango zenean. Jartzea pelota dezu dugu, eta txikatzeko. Bai. Eskubia. Eta gero jarri batzea recto, zuzertzea eskubia. Eskubia, bai. Horren jarri batzea hola. Bai. Hartu hartuzu. Eta gero hankakine bai, ondo dato errikustea zean gelutan jokozu. Vale. Horren jarri batzu recto. Pixkanaka da. Hola, saiatzen sartu. Ona xe orduan. Ai! Begiratzen, da pixka fuerte xego. Bueno, ba, abro batez zaitzen. Agur! Ultzamako herrietatik pasiatzen ibili ondoren topatu de deskantsatzeko leku egokia. Basoa suita hain zuzen, ea ze aurkitzen deun bertan. Barruan gaude hitz egin dugu harrerakoekin eta esan digute prest dutela gela bat guretzat.
Gaurkoz nahiko turismo egin dugu, ikusi duzuen bezala Ultzamak ere eskaintza zabala du, alde batetik herriak oso politak dira, gero golfean ere jolastu dugu eta amaitzeko ostatu hartzeko edo lo egiteko toki zoragarriak ere baditu. Hurrengo saioan beste herri batean izango gara, beraz, hurren arte.